Batean Frantziako turra eta Gasteiztik Donostiarako etapa izan zen atzokoa. Gaur aldiz Zornotzan hasi eta Baionara arteko etapa izango dugu. Berriz ere Euskal Herriaren naziotasunaren aldarrikapena errepideen bi aldeetan. Frantziako turra kirol erakusketa izateaz gain arlo politikoa ere jorratzen du. Hala, gaurko egunean gure eskuk ekitaldia antolatu du Bidasoa ibaian. Bertatik igaroko dira turreko txirrindulariak eta bertan erakutsi nahi dute nola ibai horrek ez duen herrialde bat banatzen. Euskal Herriak bateratua jarraitzen duela erakutsi nahi da. Gaurkoan 2021etik itxita eduki duten oinezkoentzako zubia ireki dute, Irun eta Hendaia batzen dituen zubia. Gaur hemen gare Bidasoaren alde batean, baina beste aldea ere Euskal Herria da eta hori adieraztera eta herri batien nortasuna dituen ezaugarria bi aldeetan dagoela, aldarrikatzera ere, aldarrikatu nahi genuke gaurkoan ere. Baita ere ozen esan behar dugu Euskal Herriak erabaki nahi duela eta bi aldeetako Euskal nortasuna duen jenteak Euskal Herritarrok erabakiko dugula. Batzuentzako Bidasoa muga bada, baina gure eskuk aldarrikatzen duena da zubi bat dela. Bidasoa zubi bat izango da, Euskal Herritarron arteko zubi eta bi aldeetako euskaldunok batzen gaituen zubi izan behar du. Etorkizunean ere eta hala izango da erabakitzeko eskubidea behin gauzatzen dugunean. Iruñean hilketa matxista izan da asteburuan. Gizon batek bere bikotekidea hildu elkarrekin zuten tabernan eta hori salatzeko Euskal Herriko emakumeen mundu martxak deitutako elkarretaratzea egin zen asteburuan Iruñeko udaletxe plazan, aurtengo laugarren hilketa matxista salatzeko. Asko izan dira asteburuan zehar Euskal Herrian ingurumenaren defentsan izandako aldarrikapen eta mugimenduak. Beste askoren artean Bart Neguriko eta Gorraizeko golf zelaietara sartu dira, golf zelaien mantenimendurako erabiltzen den ur kantitate handia salatzeko. Extinction Rebellion jauzi ekosoziala eta beste klimaren aldeko talde batzuk golf zelaiak sabotatzeko ekintzak burutu dituzte golf zelai ezberdinetan. Neguriko golf zelaia kipulaz beteta esnatu da eta Gorraizekoa beren jenekin. Golf zelai bakoitza ureztatzeko egunero gutxienez 100.000 litro ur behar direla azaldu dute ekintzaiek Espainiar estatuan dauden 436 golf zelaitan gauzatutako ekintza izan da. Hego Euskal Herrian 22 golf zelai daude, 17 Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan banatuta eta beste 5 Nafarroan. Bertan, Nafarroan beste bat eraikitzekotan dira Lekarotzen Bastanen. Eta asteburuan ospatu da Irizarrin EHZ festivala, antolatzaileek azpimarratu dute arrakastatsua izan dela aurtengo edizioa. 12.000 pertsona bildu ditu 3 egunetan zehar eta 500 laguntzaileek baino gehiagok hartu dute parte antolakuntza lanetan. 27. edizioa izan da aurtengoa eta Irizarrin ospatuko den azkena. Hausnarketa prozesu bat emango da hurrengo kokalekua erabakitzeko, baina ziurtatu dute euskararen erabilera sustatzen duen bidaia izaten jarraituko duela. Mila esker Irizarri eta betira arte! Gora jatzezeta eta gora egia! Animalia naiz eta Eskora begia gugira, gugira, gugira. Kaixo eguerdion, Frantziako turra 110. edizioan lehenengo 3 etapetan, 176 txirrindulari 22 taldetan banatuta Euskal Herria zeharkatzen ari dira. Bilbon abiatu zen Norgehiagoka larun batean eta gaurkoan Bizkaian hasi eta Lapurdin bukatuko da etapa. Aiara Deurreta lankidea Zornotzan dugu. Kaixo Aiara, Euskal Herrian da Frantziako turra. Zer duzu nabarmentzeko?
Frantziako turraren 110. Edizioa Bilbotik abiatu zen larunbatean, eta lehenengo 3 etapek Euskal Herria zeharkatuko dute. 176 txirrindulari ari dira lasterketan parte hartzen, 22 taldetan banatuta. Eta horien artean, 7 euskal txirrindulari daude. Mikel Landa, Peio Bilbao, Jon Izagirre eta Gorka Izagirre anaiak, Jonathan Castro Viejo, Alex Aramburu eta Omar Faile. Hori bai, euskal txirrindulari horiek, 7 euskal txirrindulariek ez dute momentuz etapa garaipenik lortu, baina ikusteke dago zer gertatzen den, azken batean 19 eguneko norgehiagoka dute oraindik aurretik. Eta, Euskal Herriak ez du Tourmalet bezalako mendate mitikorik, baina zalei esker, izugarrizko dimentsio hartu dute Euskal Herriko errepideek, ilusioa, gogoa eta aldarrikapenak ere nagusi izan baitira. Hori bai, Frantziako turra aipatzen dugunean, bestelako gai batzuk ere erdigunean jarri behar dira, adibidez, 12 milioi euroko inbertsio publikoa duen ekimena dela, 6 kilometro ezi jartzen dituztela egunero, eta 150 kamio daudela lasterketa segika, ezta? Horrez gain, adibidez Bilbon, etxebizitzaren espekulazioa jarri behar dugu erdigunean, turra hasieraren bezperan, etxebizitza gau batek, 8.000 euroinako kostua izan duela. Eta gero bestetik Frantziako turrak 1.800 voluntario eskatu zituen, zehazki enpresa horrek, adibidez, 2021 150 milioi euroko irabaziak eduki zituen. Beraz, enpresak irabaziak metatzen ditu eta bitartean langileak esplotatzen ditu, prekarizatzen ditu. Beraz, Frantziako turrak ilusioa eta aldarrikapenak ekarri dizkigu, baina aipatutako albondorioak ere aipatu behar dira. 3. etapa asteardea Euskal Herria agurtuko du gaurkoan turrak, hala ere Zuberora itzuliko da berriz asteazkenean. 7 euskal txirrindularik parte hartzen dute turrean, baina momentuz ez dute etapa garaipenik lortu. Adams James nagusitu zen larunbatean eta maillot hori eramaten jarraitzen du. Konta iguzu Aiara. Argita garbi nabarmendu behar dena ikurrinek eta aldarrikapenek edukitako presentzia, ezta? Izan ere gure eskuk aukera erabili nahi du, Euskal Herria 7 probintziaz osatuta dagoen eta erabakitzeko eskubidea duen herrialde bat dela mundu osoan zehar ezagutarazteko. Baina aldarriak eta ikurrinak alde batera utzita, Frantziako turralen lehenengo 2 etapek mugimendua izan dute. Normalean nahiko lasaiak izan dira, baina bihurriak izan dira lehenengo 2 etapa hauek. Adam Jakesek lortu zuen garaipena Bilbon eta 2. gelditu da bere anaia Simon. Eta 3. postuan bestalde Pogatzar gelditu zen eta hori Mikel Landak ondo eutsi zion mailari. Eta beste kontu bat aipatu behar da lehenengo etapa horretan, zoritzarreko kontua izan ere, Carapaz eta Max jauzi ziren eta orduan akabo turra eurentzat. Eta bestalde 2. etapan, Gasteiz Donostia etapan denak ezustean harrapatu zituen Victor Lafay azken kilometroan jo zuen erasoak eta etaparen garaile izan zen. Eta 2. postuan amorratuta helmugoratu zen Banaert eta 3. izan zen berriro ere Pogatzar. Hala, Adam Jakesek 3. etapa honetan maillot horia eramaten jarraituko du. Aiara, Zornotzan zaude, bertatik abiatuko da turraren 3. etapa. Konta iguzu, zein da giroa? Frantziako turraren 3. etapa Zornotzatik abiatuko da ordubete eskaz barru eta 200 kilometro, ia 200 kilometro egingo dituzte txirrindulariek eta 4 mendate igo beharko dituzte 3. mailako 3 eta 4. mailako 1. Ordu batak eta 4 abiatuko da beraz lasterketa eta Zornotzak egitarau oso zabala prestatu du gaurko egunerako. Eta goizeko 11:00 abiatuta, denetarik prestatu dute, ez? Txistulariak, musikak, kalejirak eta askoz gehiago. Beraz, giro paregabea hemen Zornotzan eta goizetik jendetza ikusi dugu Zornotza inguruetan, ilusioarekin, gogoarekin, baina baita aldarrikatzeko asmoarekin ere. Eta, gaurkoan Zornotzan hasi eta Baionan bukatuko da lasterketa eta
gure eskuk zehazki gaurko ibilbidea aprobetxatuko du bidasoa ez dela muga bat topagunea baizik aldarrikatzeko. Eta ostegunean egin zen Frantziako Turraren taldeen aurkezpen ofiziala eta bertan hainbat herritarrekin egon zen Hamaika telebistako lantaldea eta nola ez aldarrikapenak, ilusioa eta gogoa nagusi. Gori-gorian den Frantziako Turraren bigarren etapa Gasteizen hasi zen atzo eta Donostiara jo zuten txirrindulariek milaka gasteiztar eta arabar bildu dira Frantziako Turrari harrera emateko. Arabako hiriburuan ere jai giroa punta-puntakoa izan zen, bertan ere Euskal Herri osoan zehar bezalaxe Turraren hori koloreaz gain Euskal aldarrikapen keinuak ere ikustekoak izan ziren. Asteburu osoan zehar, Euskal Herriaren naziotasunaren aldarrikapena guztiz agerikoa izan da. Milaka ikurrina agerri dira 3 etapetan zehar, 120.000 ikurrina eta Nafarrako bandera banatu dira, bestalde ikurrina erraldoiak ere izan dira ikustekoak, Artxandan, Plentzian edo Mundakan, 21 metro bider 14 metroko ikurrinak ageri izan dira. Guzti hauen artean presoak etxeratzearen aldeko aldarriak edo independentzia leloak ere ageri dira nonahi, Guggenheim aldarriare izan zen Turraren Gauteriz Arteagako auzokideek egina, Euskal Herriaren naziotasun aldarria mundu osora aldarri. Piztu dezagun benetan gu geu garena. Dramak itzali Hortik dela uste badezu Ez pentsatu eta segi Inoiz egin dudan bidai luzena Itxaso gorriko latuetan Ibili naiz ibili ego haizetan Kasko bat buruan eta bionetan Erori naiz erori burua ustetan Erantzunik gabeko arne bidaietan Baina gaur utziko ditut mamu ilunak Piztu dezagun benetan gu geu garena. Ramiro González Arabako aldun nagusia izendatu dute 3. EAJ eta PSE alderdiek akordioa sinatu ostean, Ramiro González aldun nagusia izendatu dute 3. jarraian, baina gehiengo osorik gabe. Foru gobernua ere osatu dute, EAJak 6 zail zuzenduko ditu eta PSEek 3. Azpimarratzekoa da Gorka Urtaran Gasteizko alkate ohiak gizarte politiketako foru diputatua izango dela.
Ramiro González jeltzalea Arabako diputatu nagusia izango da 3. jarraian. 2015ko foru hauteskundeen ostetik izan da karguan. EAJ eta PSren arteko akordioari esker lortu du izendapena. Hala ere, oraingoan gehiengo zorik gabe. Gauza korrela oposizioko taldeekin akordioak bilatzera behartuta izango da foru gobernua. Besteak beste aurrekontuak edota bestelako proiektuak aurrera ateratzeko. Aurreko legegintzaldian 27 batzarkide lortu zituzten EAJak eta PSek. 2023-2027 legegintzaldian berriz 24. Guztira 51 batzarkide daude eta 26 behar dira gehiengo osoa izateko. Bozketan EAJak lortu zituen PSren botoak. EH Bilduk Eba López de Arroyabe hautagaitza aurkeztu zuen. Beste alderdiei dagokienez, Elkarrekin Vox eta PP abstenitu ziren. Foru gobernuan EAJak 6 sail zuzenduko ditu eta PSek beste 3. Ramiro González Arabako diputatu nagusia izango da. Cristina González lehen diputatu nagusi ordea eta enplegu merkataritza, turismo eta foru administrazio foru diputatua. Itziar Gonzalo, 2. diputatu nagusi ordea eta ogasun finantza eta aurrekontuetako foru diputatua. Jone Berriozabal, berdintasun, euskara eta gobernantzako foru diputatua. Sarai Zarate, ekonomiaren garapen eta berrikuntzako diputatua. Gorka Hurtaran, gizarte politiketako foru diputatua. Anartz Gorrotzategi, lurralde orekako eta lurralde antolaketako foru diputatua. Jon Nogales, mugikortasun jasangarriaren eta bide azpiegituren foru diputatua. Amaia Barredo, iraunkortasuneko, nekazaritzako eta natura inguruneko diputatua. Eta Ana Del Val, kultura eta kiroletako foru diputatua. Gauza korrela astearte honetan izango da karguatzea. Gipuzkoako foru aldundiak osatuta, Mendozak gizarte politikak, ekonomiaren lehiakortasuna eta proiektu estrategikoak esan du izango direla gobernuaren lehentasunak. 9 departamentu izango ditu Mendozak zuzenduko duen gobernuak, hauetatik 6 jeltzaleen esku egongo dira eta 3 sozialisten esku. Lehen ahaldun orde nagusia PSeko kide den Jose Ignacio Asensio izango da eta ahaldun orde nagusi Maite Peña jeltzalea. Agerraldia egin dute gaur goizean Gasteizko plaza berrian Joseba Asironek, Rostio Biterok eta Maialen Iriartek Kongresurako EH Bilduren hautagaiak diren 3. Aurten Euskal Herria Bilduk izan duen gorakada nabarmendu dute eta uztailaren 23ko hauteskundei begira eskuinari aurre egiteko bidea direla azpimarratu dute. Puntu honetan jada begiratzen diogu begietara eskuinari eta gainera askotan esaten dugun bezala, geu gara alternatiba bakarra, geu gara gobernu, udal gobernu aurrerako eta ezkertiarra Iruña bultzatzeko aukera. Horrexegatik oso urduri daude. Azken finean erakutsi dugu, erakutsi genuen gobernatzeko beste modu bat badagoela, modu jatorra, modu zintzoa, eta gainera jendearen bizi modua hobetzen duena, eta ez norberaren patrikak besterik. Eta gainera badakitelako iristen garenean iritsiko garela bertan gelditzeko. Iruñan berriz beste batzuk nahiago izan dute bidea eskuinari ustea eta modu hortan hautsi dituzte jendearen ilusioak, milaka pertsonen Iruñean hilketa matxista izan da asteburuan, gizon batek bere bikotekidea hildu elkarrekin zuten tabernan eta hori salatzeko Euskal Herriko emakumeen mundu martxak deitutako elkarretaratzea egin zuten asteburuan Iruñako udaletxe plazan aurtengo 4. hilketa matxista salatzeko. 57 urteko emakume bat izan da Iruñeko Ermitagaina auzoan asteburu honetan erailketa matxistaren azken biktima. Gizon batek bikotekidea eta bazkidea zena hildu eta ondoren bere burua entregatu du udaltzaingoan. Erasotzailea eta biktima biak txinatar jatorrikoak dira. Ermitagainako Anaiak tabernako bazkideak ziren eta taberna horretan hilabete inguru zeramaten elkarrekin lanean. 100 lagun bildu dira igande guerdian Iruñeko udaletxe plazan erailketa matxista salatzeko kontzentrazioan.
Emakumeok ehunka eraso mota jasaten ditugu gure egunerokoan. Feministok oso argi daukagu hori. Argi daukagunez arazo egiturazkoa dela. Sistema heteropatriarkalaren ondorioa. Eta ez dela etengo gizartea egituratzen duen matxismoarekin amaitu arte. Kontzentrazioa isiltasunean izan da eta bertaratutakoen txalo zaparrada batekin baino ez da hautsi. Eguraldia lagun izan ez den arren, jende handan abildu da hilketa gaitzetsi eta biktimaren familia eta lagunei elkartasuna eta maitasuna adierazteko. Protestentzako tartea ere izan dugu asteburuan, Arabako mendiak aske plataformak Elgea mendin egin nahi duten zentral eolikoaren aurkako protesta egin du, babestu maite duzun mendia ekimenari bukaera emanez. Argi utzi nahi izan dute energia berriztagarrien aldekoak direla, baina ez proiektu honen aldekoak, neurriz kanpoko proiektuak direlako. Zaldibarren ostiralean deialdia egin zuten Zaldibar Argitu herri plataformak, ekologistak martxan taldeak eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartak. Azken asteotan hizpide izan da zabortegiaren inguruan jasotako txostena eta Arantza Tapia sailburuak alarmarik ez pizteko esan badu ere, alarma guztiak piztuta daudela jakin badakitela erantzun dute mobilizazioan. Joakin eta Alberto ere oroitu zituzten. Ostiralean bertan Gernikan Ernaik deitutako Urdaibai eraikin nahi duten Guggenheimi ezetz esateko atera ziren kalera. Turismoa beharrean lehen sektorea eta industrian oinarritu behar direla Busturialdea defendatu dute eta park gauean Extinction Rebellion jauzi ekosoziala eta beste klimen aldeko talde batzuk golf-zelaiak zabortatzeko ekintzak burutu dituzte golf-zelai ezberdinetan, neguriko golf-zelaiak ipulaz beteta esnatu da eta gorraizpekoa berenjenekin. Golf-zelai bakoitza ureztatzeko egunero gutxienez 100.000 litro ur behar dituztela salatu dute ekintzaileek. Eurokoa izan daitekeela. Herritarren gehiengoari kalte egin diezaiokeen proiektua bultzatu behar aldute instituzio publikoek ekonomikoki eta mobilizatzea ezinbestekoa daukagu. Beste eskualde Nazioartera salto eginik, azken egunetan Frantzian sortutako liskarrei helduko diegu, Nanterren auto bat gidatzen ari zen 17 urteko gazte bat hil zuen polizia agente batek asteartean eta honek herritarrak haserretu ditu. 917 lagun atxilotu dituzte dagoeneko eta Macronek iragarri du polizia gehiago jarriko dituela egoera kontrolatzeko. Eraildako gaztearen amamak baretzeko eskatu du Bart. Justice pour elle! Justice pour elle! Justice pour elle! Justice pour elle! Merci beaucoup. C'est terminé, c'est le dernier, c'est le dernier.
Gurera itzulita, ustabiltze garaia da eta Nafarroako nekazariak etengabe lanean ari dira ustabiltzeko makinak martxan jarrita. Zekaleak, garia eta garagarra bilduko dituzte lur eremuetan ustailaren erdikaldera arte. Haunitzetan nazten zaigun arren, landa eremuak elikatzen ditu hiriburua eta lehendabiziko sektoreak bere biziko garrantzia du. Orain, urtean ereindako hazien fruituak jasotzeko tenorea heldu da. Uztabiltze sasoi bete-betean dauden Nafarroako nekazariak. Eta uztabiltzeko makinak ezker eskuin ari dira lurralde osoko, pentze eta lursaietan etengabe lanean. Deierri Aranera heldu gara, Nafarroako erdikaldeko bihotzera. Nekazariek uztanola jasotzen ari diren kuskuseatzera. Izan ere, udaberri hasiera nahiko lehorra izan bada ere, bigarren partea oso euritsua izan da, eta uzta erdipurdikoa izaten ari da. Uztabiltzea eguzkiaren argia probestuz egiten duten nekazariek. Goizeko ordu txikitan hasi eta eguzkia sartu arte, etenik gabeko lan jardun luzeekin. Izan ere, behin garia biltzen hasita, alik eta fiteskoen finitu behar dute bilketa. Garia ez dadin idortu eta lurrera erori. Bueno, hasi ginen ekainaren amaieran eta utzi behar genuen euriaren gatik. Eta ukatuko dugu dena ondo bada uztailaren azken egunetan edo horrela. Dena den, uztabiltzean atxeden txipi bat hartu dute asteburuan zenbait tokitan. Izan ere, azken egunetako euriteek eze utzi dutelako lurra. Oraindik ikusten deno berena dira eguzkiloreak. Zeren euri asko egin du orain ekainan, eta hauek behar dute ur gutxi, eta daude terrible, zeren garia dago pizka bat txikia, eta baina Uztabiltzea bukatzen denean ikusi beharko da, ea udaberri aldrebes honek uzta txikitu ote duen ala ez. Tubizak 50%ko beherapena mantenduko du 2023an zehar. 2023ko abenduaren 31 arte ez da geldiaraziko beherapena bat txartela erabiltzen dutenentzat, barik edota mugi txartelak ere balioko dute, baita busek ere, abonuek ere bai. Erabiltzaileek ez dute ezer egin behar deskontua zuzenean aplikatuko baita. Asteburuan ospatu da Irizarrin EHZ Festivala. Antolatzaileek azpimarratu dute arrakastatsua izan dela aurtengo edizioa. 12.000 pertsona bildu ditu 3 egunetan zehar eta 500 laguntzaileek baino gehiago hartu dute parte antolakuntza lanetan. 27. edizioa izan da aurtengoa eta Irizarrin ospatuko den azkena. Hausnarketa prozesu bat emango da hurrengo kokalekua erabakitzeko, baina ziurtatu dute euskararen erabilera sustatzen jarraituko duela bidaia honek. Mila esker Irizarri eta betira arte! Gora EHZ eta gora egia! Animalia naiz eta Eskola begia gugira, gugira, gugira.
Eta erremonteko master txapelketa partida gaur gaueko 10:00 joko zelai saioan. Antza bigarrenak eta Larrañaga Eskurrak bigarrenak eta Aspironezen aurka jokatutako partida eskainiko dugu Hamaika Telebistan eta hamaika.eus webgunean. Eta Frantziako Turra Izpide, Usoa Ostolaza txirrindulariak eguerdiko magazinean eskainitako elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Mabiterriak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Usoa Ostolaza txirrindularia, gaurkoz Laboral Kutxako kidea, ondetorri, gurera. Eta tira ez, egin dituzun azkenei erreparatuta hasteko, elite mailako errepideko Espainiako txapelketan 6. amaituta, ez, kristolako, arrakastatxoa izan da 6. eta Euskal Herriko kide bezala kristoneko marka guretzat, zer suposatu izan du zuretzako? Bai, egia esan, nahiko pozik nago lortutakoakin, alare, azken talde guztian lanan emaitza da, ez? Baina, egia esan, igual beste helburu batzukin gindoazen Espainiko txapelketara, eta, igual nahi genitun helburuek ez ditugu lortu, helburutako batzuk bai, ze Idoia Erasotan eritz badio 23 urte zazpiko kategorian oso ondo ibili dira, kronuan, erlojupekoan Idoia Erasok irabazizun, eta eneritz 2. postuan 3. postuan markatu gelditu zen, eta rutako lasterketan berriz, errepideko lasterketan, eneritz badio 1. postuan, eta Idoia Eraso 2. postuan, orduan alde hortatik taldean helburuak bete ditugu. Baina egia da, errepideko lasterketa idagokionez, gure helburutako bat bazan, garaipenetik gertu dotia, ez, edo pixkat, karrera zailagoa jartzia mabi batei adibidez, edo gure pixka buruka hortan gehiago ikustia. Hori ez lortu garren, nik uste niko talde lan honen genula, eta alde hortatik guztu gaude. Esan genezak bintzat txirrindularitzan, ez? Euskal emakumeen partei badagoela osasun ona. Bai, hori bai, eta gero ez da gehiago gaina, osak. Gainera ere aipatzea, txirrindularitzan duzun ibilbidean markarik onena azken itzulian egin zenuela, ez? Horrek ere zer usten du agerian? Bai, itzulegia esan asko gozatutako lasterketa bat izan zen. Beti da berezia hemen etxeko errepidetan lehiatzia eta gaina olako lasterketa garrantzitsu bat izanik, oraindik eta gehiago. Eta bai, guztua bertan gozatu eta disfrutatu dagoakin, da lortuako emaitzakin, eta bai, esango nuke aurtengo igual nire kasuan lasterketa borobiena itzulia izan dela. Bai, ez da gainera triatloiak egitetik bazatu zela, oker ez banabil, ez? Nola alako aldaketa edo? Bai, nahi orokorrean kirola beti dani gustatu izan zait, txikitatik kirol ezberdinak probatu ditut, eta triatloi esan da baina arteko nire kirola, ez? Urte asko eman ditut triatloian lehiatzen, da duatloitan bai, eta ezkerreko sorbaldako lesio baten ondorioz, operatu egin berri izan zidaten, eta horren ondorioz igeri denboraldi batean ezin unin, eta beti dani igeriketan lehiatu izan da txikitan, atletismone bai, baina txirrindularitzan enun inoiz lehiatu. Orduan momentu gokia irutu zitzaiten, igeri ezin unezin, probatu ingo pixka bizikleta, ez? Eta pare bat karrera probatu nituen Zarauztara taldeakin,
eta hortikan ja, etorri zen beste talde batzun deia, horietako balda oral kutxa taldeana, eta animatu nintzen probatzea, eta azkenean triatloia momentu zalde bate utziet, eta hain guztiz bizikletan zentrautan hau, eta oso pozik, oso pozik. Zara hartuako erabakian, ala falta motatzen duztu oraindik ere triatloian aditza? Bueno, egia da, oain Zarozko triatloia behin dala gutxi izan dela, eta ni Zaroztara izanik, olako lasterketak ikuste ditutenen inbiria hondi amatit, hori ezin ditukatu. Baina oso guztuan hartutako erabakiakin, enaiz inundekin joa da mutzen, da momentuan nire bizitza ikustet bizikletan zentratuta, oain, eta etorkizun hurbilean, eta noski alik da urte gehien nahiko nituzke kirolontan pasa. Eta gero beti etorrikoa etorkizun batian, etorri berbau berriz triatloira itzultzeko momentua. Eta oin txirrindularitzan buru belarri zabiltzala, badaukazu alako asmo handiko erronkarik markatuta zure buruari? Bai, hau nire 3. denboraldia da txirrindularitzan, eta Laura Alkutxa taldean, eta egia esan urtez urte geuzta hobeto ikusten naiz, geuzta gehiago naiz kirolau barrutik ezautzen ez, eta hobetzen, gauza asko dazkatu haindiko betzeko, baina ikusten naiz pixkanaka aurrera poso txikiak ematen nahi naizela, eta betira hobetzeko dakasun bitartian, horrek eusteizu motivazio hori ez, beti dakazu helburu berrin bat buruan, beti dakazu zer hobetu, eta hori den ere ustez motivazioa mantentzen laguntza izuna, eta hor da noski dazkat, helburu asko dazkat hain betetzeko, eta gogoa etzai falta, ez. Bai, ez, eta gainera hasieran aipatzen genuen, ez, lasterketa horren baitan ez nolako nivel ona badugun, ez, euskal txirrindularietan sartu zinenetik, ez, 3 denboraldia aipatu dituzu, baina tira ez aldaketarik nabaritu zu, ez, panoraman orokorrean? Bai, aldaketa handia izan da. Hori izaneten bezala nire 3. urtia da, eta egia esanik, Laura Alkutxa taldea bakarrik ezautu betez, barrutik, baina taldea beak, izugarrizko aldaketa eman du azken urteetan, ez? Ni naiz eta 3 urte bakarri jun, aldaketa handia ikusiet, sartu nintzen etikoain arte, eta ez bakarri gure taldean, orokorrian, neskan txirrindularitza aurrera pausa handiak aida ematen, egia da aldaketa handia eman beharra zula, orokorrian neskan kirolak, eta bide hortati doa, oaindikan, nire ustez, ikaragarri da hoiteko mundu hontan, ez? Gauza asko hau betzeko, baina hori, izan dut bezala bide honetik doa, eta gure taldea bezalako olako taldean guzti berdiala ez, eta markak, babesliak kirol honegatik apustengo, kirol honegatik, o bat ezen neskan kirolagatik orokorrean ez txirrindularitzan bakarrik, orokortasun batian neskangatik apustengoen babeslia berdia, ze azkenean babeslian bidez itegue taldeak aurrea ez, hemen, diru gabe, ezin dia gauzak aurrea eraman. Orduan, garantzitsua da, edo telebistan aldetikan, telebistak ebai, azkenen bizibilitate hori ematia, ez, neskan kirolai, eta oain arte nahi jende askok esatezen, ezken mutian txirrindularitzak espektakula handieka ikusteko orduan, ez, jende asko jarraitzeu. Neskana, baina neskana zenbat ikusi zu ere bai, eta egia da ere bai, asko aidala hobetzen azken urteetan, eta neska geuztak gehiago daude kantiade, eta horrek kalidadea ere, itegu gehiago izatea. Eta oain ja neskan lasterketak gehiago idia retransmititzen telebista bitartez, eta jendeak zaitu, ostras, enun espero, hainbeste engantzatuko nintzen neskan karrereta ez, o hain politak izango zianak ikusteko, eta egia da, orduan, zanetan bizela, pixkanaka bide hortatik goaz, eta pozik. Gaur-gaurkoz txirrindularitzaren ekosisteman ez bi parametro horiek argi agertzen direla ez, nesken txirrindularitza bera eta mutilena, hala ere ez, norke, aipatzen zenuen ez, babesla falta direla, baliabide aldetik, eta zeinek du horren ardura, edo ez dakit, baden eskatzerik baita ere ez, erakunde publikoei bultzatzeko? Beti dago, azkenian, atzean interesa daude, ez? Esan bezala, mutilak igual generatzeuena, ez? Pixkat horren atzeti joa dana. Eta esan bezala, igual gure talde bezala, Laura Alkutxa bezalako taldeak, ze talde baten barruan langile asko daude, honen alde iteuenak, eta
eta olako jendia berda, eta jendiaz aparte, babesliak, esan bezala, pixkat hau dana aurreatea izateko. Apustu hori itia gure gatikan, eta, bueno, hori da nire ustez bidea. Bintzat bide hori badabil jorratzen, ez? Eta esan duzu bezala, bintzat geroz eta gehiago ikusteko aukera, ez? Aipatzen zenuen hildotik izan telebistan edo dana alakoan. Eta ia da aipatzea, ez? Batzuetan ala ere agertzen direla, ez? Oztopoak edo eta horma txikiak, ez? Eta gogoratzen ginen, ez? Elkarrizketa honen arira nola iaz. 2022an egin zen lehenbiziko Euskal Herriko itzulia, ez? Nesken kategorian, eta hor zuzendariaren hitzak, ez? Etortzen zitzaizkigun gogoran esaten zuen moda bat bazela, ez? Emakumeen kirola eta tira ez kasik eta derrigorrez antolatu egin behartzela alako lasterketa, ez horrek zer sorrarazten zizuen? Bai, bueno, egia esan adierazpen horiek igualetzen esan egokienak, egia da ondoren barkamena eskatu zula, bueno, nik uste behar hartu zala, etzela izan modu egokiak mantzitun adierazpenak emateko. Baina egia da, beha zela, adierazpen horiek ematzitunen, hola, pentsatzen jende asko da, hola, oaindikan. Ta hori aldatzeko zein behar da, esan deten bezala, oain jendia hartu da, neskan lasterketak telebistan ikustian, bueno, polita dela ikusteko, ez? Ta bagaudela neskak bai kirol hontan parte hartze deunak, edo kirol hontatik bizitzeianak, ez? O bizigianak. Jendia hortaz, ez da konstiente. Mutian kasuan, bueno, ni beti jartzeta adibide hori, ez? Ni txikian itzanean, nahi burutek etzizaiten pasatzen txirrindularian, eta izan. Nik telebistan turra, o errepidazteren turra ikusten mutiana. Telebistan lasterreta mutianak, edo eskupelotan berdina, futbola mutiak. Ez daude kirol batzuk zuri txikitan burutik pasare etzitzaizu leiten, nahi izan, txirrindularia. Gaur egun ja bai, ez dakit, azkenean, pixkat jendeai da pixkanako hartzen, neskak kirol hontatik bizitzeak haula, polita dela kirol hau ikusteko ere bai, eta hori azkenean, lehen zen deten bezala, besliak edo kasu honetan lasterketak antolatu neskanak, pixkat mutian berdintasun bat egirizte oso zaila da, nire ustez, egia esan baina mintzat gerturatzen jutia. Eta horretik apustu egin berda askotan. Hasieratean apustu egin berda, neskan itzulia, nahiz eta mutian igual aste bete izan eskana baingoz 3 egun da. Baina, bueno, oain mintzat, ite nahi da, eta aurten ikuste emaitza polita eman dula, ez? Jende asko gerturatu da animatzea, eta hor ikusi da garbi mereziula, ez? Lasterketa hauek antolatzia, eta bidontatik jarraitzia. Orain ordea, ez, turraren atzera kontaketa kasi bukatzear bada, ez, ikusita, bueno, justu gaur, ez, Bilbon aurkitzen, ikusita nolakoa muntatuen, nola erreparatzen diozu datorrenari? Bueno, txirrindulerita gustatzen zaigun antzat, kriston ekitaldia da, eta 3 egunez hemengo errepietatik turra igarotzia, eta hemen bertan hastia, hasiera ematia, kristona da. Gustatzen zaigun antzat, noski. Gustatzen zaigun antzat, azkenean guzti honek ekartze dituen albondorioak, errepideak ordu luzez itxita, eta, bueno, hengoa jendia ados ez da ona honekin, edo guztua ez da ona. Ni nire aldetik esan berdet, ilusio berezi bat ideitela, ez? Turra bertan ikustia. Eta, bueno, saiatu berdela pixka pazientziakin hartzen, da, baina, bueno, bestaletik ane bai, turra honeak hartzea, ekonomikoki gazto handia suposatzeu, eta guzti hori, hor ja igual enaiz hartuko, baina, bueno, nire ustez bai garrantzitsua da, ez bakarrikan goi mailako kirola bestia, noski hori ere bai garrantzitsua da, baina ere bai igual kirol maila gaztetak, junior, juvenil, kadete, beste kategori xutako lasterketak bai, ez diala igual albo bat utzi berrez, ze hori da azkenen etorkizuna. Ezin dena da, igual bakarrik goi maila bestu edo ekonomikoki hortan inbertitu dirua, eta gaztian lasterketak horri ere garrantzia handia eman bertzaiola iruditzen zait.
eta hori, baina nik uste posi gaudela tura hemen eukitzea. Bai, ez, egia da ala ere ez, halako inbertsio handia bai egin dela ez, gizonezkoak txirrindulan bertan ikusteko eta horrek bai ez, nahi ala ez, atze edo kanpoan uzten duela ez, beste txirrindularitza handi bat. Noski, bai, azkenean, hori, guzti honek, tura honeak hartzia, bai ikusileantzat, bai, orokorrian, nik uste alde positibo handi badakala ez, baina hori izan deten bezala beste lasterketak ez dira albo batea utzi azkenean igual nega berresa da hori pasatzia, baina izan deten bezala etorkizuna gaztiak dira, eta behaien lasterketak garrantzitsua dira behaintzat eta danontzat, ez, hori ez da igual alde batea utzi ber, edo nez gaintxirrindularitza ere ez, azkenean hori dana eman bertzaiola bere garantzia, garrantzitsua dana alde bat utzi gabe, aztu gabe, eta hoxe. Gainera, egia da justu lehenbiziko egunek, ez, okerrez banabil emakumezkoen giroarekin koinzituko duela bere horretan, eta ziurrenik girotik gauzan dirik lehentxago ere, ez, aipatzen zeren eslako ikusgarritasuna ematen zaizkien gauz bakoitzeri errepikatuko da. Hori, azkenean, koinzitze bau egun batzuz, telebista, atletika, batzutan gertatzen da, igual ordutegi garrantzitsuenean, igual mutiana botatzeu ez, eta neskana edo berandu edo ez du botatzen, edo ordutegi bat ez dana oso ohikoa edo azkenen ez duna hainbeste jendeak ikusiko. Eta orduan ikusgarritasuna galtzen neskan txirrindularitzak, ja berez gutxio baldin badaka, deixente gutxio, guaindik eta gutxio ez, baina, hola tokatu da, eta baina, saiatu berda igual, holako kasutan, neska ikusgarritasun gehiago emateko, albada ez koinziditzen ez, baina beti ez da erresa. Lasterketa asko daude egutegian da. Bai, ez hori bada horrela ez, gero beranduago ere, iritsiko da emakumezkoen turra bera, hala ere gero gertatzen zaigula ez, ikusten gabiltza orain dozinekutara sartu ez, gero zenbat informazio badugun, orain astear den turraren bueltan ez, eta oraindik ere zenbat informazio bai falta zaigun datorrenaren inguruan. Bai, hori da, bai, egia esan, bai. Eta gainera, honetaz aparte ez, badaude beste hainbeste aldarri turraren bueltan gertatuko direnak, tartean bada ez, gure eskuk abian jarri duen dinamika bera, bertan ere ikusi zaitugu, babesa adierazten, nola iristen diozu ekimen honi, edo zer importantzia du zure ustez? Bai, nez ez garrantzitsua azkenean, izan temezela turren Euskal Herrian hasiera hemen emate zaio betire, ez da lasterketa erdian pasatzela hemen, hasiera hemen ematean talde aurkezpenak, eta guztionek azkenean turra da mundu mailan kirol orokorrian, kirol guztia kontuan hartuta, garrantzi handienetako dakan lasterketa bat, mundu mailan alde guztietan jarraitza turra, ez? Eta orduan garrantzia daka, hemen hasita, pixkat mundua erakusteko, ez? Zein gehan, Euskal Herria, ikurriña, pixkat hori mundura zabaltzeko modua da, ez? Eta oso ekimen polita iruditzen zait, eta espero... Ez du nola hartuko duzu parte, edo nola jarrituko duzu aurtengo turrau? Bueno, berta animatzea gerturatuko naiz noski. Ez dakit zenbateneko jenditzean goan, orduan saiatuko naiz puntu ezberdineta juten, da aldan neurrian ikusten, eta bertan euten animatzen ikurrin bat eskutan noski. Bai ez, eta ikurrina eskutan zer mezu herritarrei zabaldu ez, alaxe gerturatu daitezen. Hori da. Eta azkenean Euskal Herrian beti uki du txirrindularitzak indar berezi bat, ez? Marea naranja, ez? Entzun izan da bezala urte askoz, eta bueno, beti ikusi izan dira turrian ebai, mendate, turmalet bezalako mendate ezagun batian, ikurriñak errepide eskinetan, beti ikusi izan da hori telebistan, baina hori areagotziako indar gehiago matia horrei hemen bertan hasita Euskal Herrian. Eta honetaz aparte bukatu baino lehen bai aipatzea, ez? Guzti honen erdian ere entrenatzen jarraitzen baza bizela, laster bauzu bestelako lasterketarik, agian izena zuk esango duzunik baino hobeto nola aurkitzen zara. Bai, oain Espainiko txapelketa amaituta, uztaian, hilabete guztian zehar ez deule lehiatuko, aprobetxatuko deu etxean ondo entrenatzeko eta denboraldian bigarren partia ondo prestatzeko. Bigarren denboraldia hasiera emango jo abuztuak batian,
Frantzian, Bretaña aldian, daun lasterketa batean, Brace, ez dakindik nola esatean. Bai, bertan hasiko dugu hori bigarren partia, eta gutxi gora bera, urriar arte usatuko bendikan ez dakigu seguru, baina gutxi gora bera. Eta hori bain uztaian gogor entrenatu, eta motibatuta. Printzipioz, nola aurkitzen da taldea, eta baita zu ere, esaten zenuen lehenago galare zu indartsu bazaudela. Bai, egia esan posi nago indako demoralen lehenengo partiakin, eta noski hola nahiko nuke jarraitu bigarren partian, bai, eta taldea gogotxu ikuste, bai, gogotxu gaude, ikusten nahi geha aurrera pausak ematen nahi gehala, eta noski, oso guztua gaude taldeak lehen urtetik aurtenea eman duen aurrera pausoakin, eman duen baliabide aldetik handa eman duen gorakadakin, eta gero giro hona da gaur bai oso taldean, hori garrantzitsua dela, eta guzti honek mantentzeigu gogotxu, eta demoralen bigarren partian oendik, eta emaitza hobeagoa lortzeko gogoakin. Bai ez, beraz, helburua hori litzateke emaitza hobeak lortzea, ala badukazu bestelakorik buruan? Ez, beste helburu berezirik ez dakat buruan, hori hobetzen jarraitzia, esan deten bezala asko danok orokorri asko dakago hobetzeko, ez mundu guztia, baina bereziki nik badakit zertan dakaten hobetzeko, eta hortan lanien jarraitzeko gogoakin, da taldia pixkanaka goraka ikusteko gogoakin. Jarraituko dugu, zuen eta zure ibilbidea gertutik usua, mila esker gurekin gaur tartetxoa hartzearen, hurrengora arte. Iritsi gara albistegiaren bukaerara. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago 11.eu atarian. Bihar arte. Musika baino artista bat pentsatu dut aukeratzea batez ere sekulako eragina eduki duelako